Suba talde gaztearekin egindu zita Maruri Jatabeko frontoian. Bertan dute entsegu lokala eta bertan sortu dituzte Ordu Beltzak izeneko diskoko kantuak. Gauero bezala, ilunean bizinaz, ez dakit zerrik jendo den hemen. Ez dakit nor zaren, ez dakit nor nazen, argik jasune ez da existitzen. Ardiek larrean, inor ez dagoan, otxoak urbiltzen hasi direz. Izarren azpien, arbolen artien, hiltzeko guak ez gaur da bien. Janirek eta Anek hasi zuten egitasmoa duela hiru urte. Taldea osatze aldera, Esteban eta Julen batu ziren, eta formazio horrekin egin dute aurrera. Bueno, ba, sua gu lauro gara, Janirek eta Janiretani harinago ezagutzen duen gure aurreko proiektuan, eta hortik sortu zen apur bat sua. Gu gure gendun kontzertuak emoten jarraitu, gure musika sortzen bere jarraitu, orduan esan gendun, ba, oin gure momentu eda, hasi que bilatu behar dugu, ba, jentea, hau aurrera emakumeen talde bat sortu nahi genuen eta zoritxarrez ba, emakume gutxi daude, ala eskuturik daude non baiten eta ba, kostatu egin zitzaigun eta bueno, ba, gero mutilekin elkartu ginen eta ez dakiz zelan, ja desesperazio utzetik sortu zen elkartasun hau eta izan zen ja, ba, gure momentua. Bai, egia da niz sartu nintzenean zua taldean, beraiek bazeukatela ba, base batzuk, eta eurek esan zidatea, da, venga, sartu nahi dozuna eta egin nahi dozuna. Eta, bueno. Gutxi gora bera, gauzatxoak egin dituen eta sartu. Yo lo que me encontré fue con eso, con dos chicas que tenían muchas ganas de hacer música y ya eso fue también, joder, me animó, me habían contado un poco la historia que querían montar un grupo de chicas pero no fue posible. Nos integramos bien, o sea, fueron pasando los días y nos fuimos echando que sí un día unas risas, ya cada vez iba siendo más ameno porque al principio la toma de contacto, aunque te conozcas de vista y demás, claro, van a ser unas cuantas horas, te vas a aguantar los malos días y los buenos días que tengas con el resto de las personas del grupo, entonces fuimos encajando y hasta hoy. Lau kantuz osaturiko disko digitalarekin aurkeztu zen taldea, disko horri esker gaztea lehiaketa irabazi zuten eta bultzada importante izan zen taldearentzako. Bai, eta ikusten genuen importantea be bai musika grabatuta egotea. Osea, azken finean jenteak zuri ba errekonozituteko edo entzuteko ondo zerbait eki behar dozu. Orduen erabaki genuen EP hori grabatzea, lau abesti osatuta, Urtzi Iza grabatu zigun laguna eta gero hortik eman genuen kontzerturen bat edo baina txikitxoa golan lagun artean edo lan. Eta ja, aprobetsatu egin genuen EP hori maketa gaztea lehiaketara bidaltzeko. Orduan hori ere balio garria izan zen lehiaketa horretara apuntatzeko. Bai, bueno, geure lehen lau kantak izan ziren, eta bueno, jendea entzuteko eta hori errazana da. Gainera hasieran ba, ez geneukan baliabide askorik ba, CD fisiko bat ateratzeko eta ba, azkenean digitalean ateratzea ba, erabaki den duen. Bai. Aurkezpen txikitxe baten moduan. Nik uste dutelako lehiaketak ba, bizibilitate asko emoten duela talde bat eri, ezta? Orduan bultzada bat beti dau. Eta kasu horretan, ba, bueno, sortea izan genuen eta irabazteko aukera hori genuen bai, orduan nik uste dut hori ba, ate bat ireki zigula. Zegero horri esker babek ala izan jo gendun, eta ja disketxe batek, bueno, disketxe bat gurekin kontaktuan jarri zen, beraz ja izan zen apur bat, ba azkar eta momentukoa. Ordu Beltzak izena darama taldearen iraupen luzeko lehen diskoak. Airaka diskoetxaren babesean kaleratu da lana, diseinu ederrean bildua eta 10 kantuz osatua. Bueno, disko honetan hasieratik geneuzkan ba, abesti guztiak jaso genituen eta ba, atera genituen ba, CD fisiko batean. Ezta? Gure kanta guztiak ziren bai. Horrek. Orduan, zan gure lan guztia CD baten
aurkeztea. Eta, claro, ya aldaketa basa. Orduen, soinu aldetik edo bere zaindu nahi genituen detaile guztiak. Eta gero ordu beltzak singela atera genuen eta horrekin batera ba videoklip bat grabatu egin genuen ba garrantzi gehiago emateko, ezta. Laurogeita hamar aldiko rock alternatiboa, noisea edo giro dantzagarria. Hori dena eta gehiago sartzen da taldearen musika kokteleran. Etiketa, taldeak nahi izan duena egin du lan honetan. Bai eta ez, osea, guri ez zaigu ba, etiketa batera mugatzea gustatzen. Hori da. Nahi dugu egin, barrutik irtetzen zaiguna. Eta ba, egia da, igual influentziak edo badaudela, baina gutako bakoitzak ba, influentzia desberdinak ditu taldearen barruan. Egia da, mundu horretan mugitzen garela, baina ados nago jenirerekin, ze azkenean bagu nahiko desberdinak gara musikalki igual, gure etxean entzuten duguna, baina gero lokalean sortzen dugu gure soinu propio bat, dela nahiko bateratua. Adibidez, Euri gabe lorerik ez abestian, ikus daiteke apur bat desberdinagoa dela. Ba, ikusten da Estebanek sartutako ritmoak edo, ba, direla apur bat desberdinagoa, bai. Ezta? Orduan ez dasko gustaten mugatuta sentitza. Horregatik gino jan. Gutako bakoitzak bere eukitua ematen diolako, ba, abestiei edo. Sí, bueno, a ver, yo tengo unas influencias, yo soy colombiano, yo tengo unas influencias muy salseras, muy cumbieras, de hecho tengo otro proyecto que me dedico solo a eso, entonces me pide por ahí. Yo siempre les intento meter un poquito el latineo, como le llamamos aquí en casa, y joder, están abiertos todos a que yo aporte eso, pero en esa canción lo vi claro, o sea, un ritmo, una letra que te lleva ahí a, joder, aquí y ahora, tienes que disfrutarlo, bailarlo y, joder, tienes que darlo todo ahí en ese momento. Entonces lo vi claro y un ritmo muy, muy salsero, muy cumbiero, un poco de todo por ahí. Así que eran igual, guk pensaba gandun, a ver, ¿cómo vamos a hacer esto? Rayo, guke, hau ez da guk egiten duguna. Baina nik uste dut, ondo jakin zeuela berak sarten, momentu klabe batean, abestiko momentuan. Orduan, uztarketa hori, nik uste dut interesgarria izan zala, eta ba hori abesti ona sortu, oza, gelditu zen. Gure estiloaren, bai, iluntasunean edo gure estiloaren barruan, baina beste ukitu batekin. Hori da. Base erritmikoa da Sua taldearen kantuen oinarri nagusia. Bateria eta basuaren gainean oinarritzen dira kantuak. Gitarrak, ahotsak eta teklatuek jolasteko aukera asko dutelarik. Bai, normalean horrela izaten da. Guk abestiak konposatzen hasten garenean, ba igual baju linea batekin hasten gara eta horren gainean bakapak sartzen edo gauza berriak sortzen edo Estebanen erritmo batekin ezakit. Bai, oinarria importantea da. Bai. Eta hori, hasten dira igual eurek biak eta gero ja sartzen da. Ni igual normalean beti azkenengoa melodia egiteko. La base rítmica es primordial, por llamarlo así. No solamente yéndote a ritmos muy complicados o yéndote a la sencillez, no. Una base rítmica tiene que tener contundencia. Hay una cosa que cumple un papel muy importante que es la claqueta, que al principio no éramos muy amigos. Ya después, con el tiempo, se ha convertido imprescindible, porque ir a tiempo, sobre todo cuando tocas con cosas que con samplers o con sintetizadores y demás, es muy importante ir a tiempo. Entonces ayuda mucho. Con una buena base hay un buen tema. It's cold outside, I'm sitting wrong. The world plays picking sudden wave.
Leaving the stone broken into pieces. It didn't break alone, and it was not me. It was you. I bug, my body suffering, most of my mind, good memories played against me. Hamar kantuetan ez dago musika ildo bakar bat. Askotariko doinuak daude, baino argi geratzen da, talde bakarra dagoela atzean. Hori garrantzitsua da, ez da, ba, esentzia bat eukitzea, eta batzuetan, ba, igual, ez dakigondo, jo, hau izango da gure beste abestien modukoa, edo, eske, oso desberdinak dira ere beraien artean. Eta batzuetan, ba, karo, gu bere ez dugu nahi hori galdu, ez da, gure dugu, abeste guztiek elkar lotuta egotea. Azkenean zua bere gogorarazteko. Orduan hori saiatzen gara eta batzutan igual zalantzak ditugu. Orduan kanpoko pertsona batek esaten badigu hori, ba guretzako asko hobeto. Ze ikusten dugu ba gure emaitza lortu dugula zentzu horretan. Euskera eta ingelesa erabiltzen dituzte abestien hitzetan. Hasera batean ingelesa zen nagusi. Entzuten zituzten taldeak horrela egiten zutelako. Azken garaian euskarak presentzia gehiago hartu du kantuetan, eta gaur egun naturalki erabiltzen dituzte bata labestea. Bueno, ba, letrak nik egiten ditut, orduen, ni esan aldot igual erabakitzen dutela zigizkuntzatan egin. Baina, bueno, azikeran nik beti abesten eban inglesez, ez dakiz egaitik, ba, igual musika inglesa bere asko entzun dudalako edo kontzumitu dudalako, orduen, usten eban nire abotza inglesez askoz be hobeagoa sala edo entzuten sala edo ez dakit. Baina gero, zapatu gaua egin genunetik, ba, de repente egin zian apur bat klik bat ez dakit zelan, eta pentsan egon jo, ba, ez dagoa, intxarto. Eta azkenean gu euskalduna gara, eta niri bere euskara asko gustaten jat, orduen horri zen zan punto bat erabakitzea, jo, eta zergaitik ez dugu egiten euskeraz. Ganera euskeraz egiterakoan bebai, ba, bueno, eltzen zara Euskal Herriko jente askori edo gehiago hori. Igain estudiotan grabatu dute diskoa, Aritz Arregi soinu teknikariaren gidaritzapean. Taldearen soinu eta indarra ateratzen jakin izan du teknikari usurbildarrak. Nik uste nahiko argi geneuzkan, igual ideiaren bat, ba hemen, ba sinte bat, horrela eta ez dakiz zer, baina... Igual ukitu batzuk edo, ba beti ez da, eta gu bere, jo nahi dugu profesional batek esatea, jo, ba igual hau gehiago funtzionatzen dugu hau baino. Orduen gu ideia nahiko argi eduki genuen, baina beti zabalik iritziak bere jasotzeko. Bai, bueno, dana lokaletik eraman genuen eginda, gehienez, eta bueno, gero aritxegaz, ba, igual, akizu gitarra gaz, ba, pedalak, ontxe pedala usartu hori, produkzioa be bai, sartu egin zuen. Eta gero ba, aritxeko asko lagunduen zidan, ba, pedalekaz, sartuten abestitan, eta plazera izan zen. Diskoa disko, zuzenean estanda egiteko prest diren kantuak bildu ditu lauko bizkaitarrak lehen lan honetan. Diskoa zuzenekoaren isla izatean egin izan dute, eta pozik daude emaitzarekin. Nik uste dut, ba, musika munduan dauzela taldeak eta taldeak, eta igual talde batzu dira gehiago zuzenean gozatzekoak. Eta nik uste dut zua bai dela olako talde bat, ze azkenean gu bere saiatzen gara disfrutatzen eta gure energia guzti hori estena tokien eiten eta transmitiduten. Orduen nik uste dut jentea gure kontzertura badator ba, mugindu aldala, sentitu aldeuela, desmelena eta, bai, eta bai. Dantzatzea. Baina antzagarria za parte de bai, gustatzen asko kaineroa izatea. Soinua, ba adibidez, rifaka, dana alakoa, ba nahiko kaineroa izatea eta jenteak kontzertu batera badoa beste guztia astutea eta momentuan ba dana ematea. Bai, nik uste dut hori esaldien nahiko klabea dela. Bai momenturako eta bai bizitzarako, ze azkenean eta ganera, ba bizi izan ditugun esperientzia guztietatik, nik uste dut dela importantea. Bizi orain eta hemen. Hori egiten behintzat saiatzen gara, ezta? Zuk etxean entzuten duzunean diskoa, ba, eta gero errealitatean ikusterakoan, ez, ba,
esperientzia berdina jasotzea, ez da. Jenny de Ketani beti akabetan dugu epoko minarekin, hasi que... Eurik ez, lekurik ez du horrek, kolore grisak ez dituen maite, landare triste begiratzen naute. Egun bizi dugun egoera honek diskoaren aurkezpen biran harrapatu du taldea. Kontzertuak bertan bera geratu zaizkie, eta entsegu lokalera joan ezinik izan dira. Hala ere, ez dira geldirik egon. Eske honetan bi hiletan ez dugu auki aukerarik lokalera joateko. Baina bueno, pentsatu behar izan dugu beste alternatiba bat. Orduan joan gara ba abestien bat sortzen. Sortzen geneuzkan ja lokalean entzaiatutako abesti berriren bat sortzen eta geldirik ez egotea. Ze bestela ez dakigu noraino noiz arte egongo garen holan. Eta azkenean gu bere eske aurrera egin behar dugu era batera edo bestera. Orduan, bueno, deko guzen baliabideak saiatuko gara ba musika egiten. Aldogun moduan. Bai. Aldan nahi. Ganera, joe, nahiko kontzertu genituen itxita, udan jotzeko, eta guzti hori orduan apur bat, ba, tristea hori ez burutzea, ez da, gogo asko genituen, ordu beltzak aurkezteko eta ba honek abesti berriak ere apurka-apurka sartzen joateko. Orduan, ba ez dakigu noiz izango den hori, egun hori joko duguna, baina seguramente igual abesti berriak egongo dira.